gure gero zuen bastante jatorra gero Frankon sasuntan asko bierrasko joan zelan esango jo lurpetik gero atzekaldetik. Nire jesuan bat PNV eta Rasuan, afilio zuen betiki, da bai kontetan joan, enbrasko bataz, matizineko bataz, honek egabila koleta bat, diru batze bat egabila, da gaur egunin Ustaltzan Blas dauen inguruen, etorten zala kotze handi bat, kristelak ebaltza, ezagila gusten barruan nogi hauen, da entregete utzian, etxakiar zema denborati batzaren diru. Da berak ekonten joan, PNV-ko, kanpoen eusen PNV-ko orduen batzin zela hori entregeta.